Bueno, beste berrik harteko hartaren onartzea. Zeu zer ikusiko duzue, ez badago hartaren inguruan ezer esateko, alkatetza dekretuen bai, hemen komisioan komentatu genuen, uste dute dokumentu berbera dala, ez dagoela zuzenko enmienda. Komentatu genuen zan hori kuidau kolokazio agentziari etxesetzeko langileen oporro eskapenaren kudeak eta esleitzeko desberdin kontratu txikian jartzen zaudela ekaina patiko gainera hartan jasoka. Etorriko da gero harta txartu... Ez, harta, komisioak hartan ondo dago. Hemen horrendik ez. Hori da, ustaiaren bat aikitza. Da, berroita mehetxigaren artikuluan, dekretuan ustaiaren bat aikitza. Bai, hartan badago gara jasota eta zuzenduta. Komisioak. Hemen, pues ez. Berriro zuzenduta. Bueno, hilgartuko Norroka baserriñako bidea, inguruan ekainaren biko osorikuen hartutako erabakian hartutako birjarten elegitearen inguruan erabaki hartzea alabadu. Bueno, ya amaitzen baditunean, amaitzen azteka. Bueno, ahora komisioa komentatu izan badizute G.S.S. Birjarten elegitea tartekatu zuela ekainaren biko akordio horren aurka, eta orduan aipatzen zuen bertan hartutako akordioa, ez akordioa, nik egin basurtu eskatu nuelako prozedura okerara egin nuela, eta zela behar diako basurtua maioria absolutua, baizik eta maioria zirenea ez. Eta orduan elegitea iruditzen dago, justifikago egiten dago, esan ez dela jabari publikoko aldaketa prozedura bat, hau da, bide publikoa, bide pribatu izendatzeko reglamento horien zen eta lege batzuk erregimen lokalen artikula dinoten moduan maioria absolutua behar dutenak, baizik eta inventarioan bere garaian 1988an onartutako inventarioaren zuzenketa bat eta horrek gehiengo sinplea beharko dute. Eta orduan, berak eskatzen du, azkenengo horrean, sufriko egiten duenan, unengo akordio hauek, akordio hauek hartzea. Batez ere lehenengo hirurak, ez? Dejar sin efecto el acuerdo recurrido el 2 de junio en cuanto declaró no aprobada o no ratificada la ratificación del inventario, hau da, ekainaren biko akordio hori zuzentzea. Quiero reconocer que la votación del 2 de junio de 2026 alcanzó la mayoría simple legalmente exigible y en su virtud declarar aprobada definitivamente la subsanación del inventario de caminos con baja del camino a Caserío y Gato Orrejoa, vía número 47, y su designación como camino privado de servicio exclusivo de las fincas registrales números 1136 y número 1137 por su acreditado carácter registralmente privado y por la naturaleza declarativa del inventario. Eta gero baita ere, berak eskatzen dago, eta ere, egiten bitartez, bere garaian hartu zen akordio bat berrestea edo mantentzea, hirugarren puntua da, mantener la desestimación e inadmisión de las alegaciones, bere auzokideak egin zuena, formuladas por don G.J.L.S. Orduan, nik meakulpa egin eman komisioan, esan ez nik prozedura kuadrara egin nuela, eta orduen prozedura batxartu egin duela, honen ondorioz, egia da hilabete batxuz pare bat hilabete zitxien atzeratu indara prozedura, baina orduen, nik proposatzen eban elegitea ontzat emandea, ratifikazioaren argudio hori batez ere zuzena iruditzen zitzaidan eta batez ere gehiengo sinplaren asunto ez. Eta orduan hau diktaminatu zen, eta diktamen bat egon zen, eta diktamen hori bertan egon zirenak, komisioan egon zirenak, hau batez onartu zuten,
Eta orduan, erabaki proposamena da, biharten elegitea onartzea, eta baietzen batea batez ere lehen irakurri dituan 3 puntu horiek. Azaltzen dugu errekursoaren zioak edo motiboak, eta baita ere adostu beharreko orduan erabaki proposamena da, ditamenetik datorrena da, elegitea reposizion aintzat hartzea edo onartzea. Orduan postetara egin dugu. Bai, Bildukoak orduan? Bai. Bai. Lugarren puntua beste bat arroz jartzen duguna da PTI jaunaren eskaera uarte usoko bide bat inbertatzeko. Helburu baserritik Zuzundi baserri edo Zuzundi parajera esango da. Duan bidearen ikerketa espediente bat abiatzeko. Hasierako akordio hartzea hala badagokio. Baina hau da, inondik inora, ez tekona irtenbiderik eta zuen zera ikustena, eta komisionean sartu genuen, tratateko eta ikerketa Holanda eskatu da belago. Horren eskatu dago, hausotar batek, bere eskaeraz hasi da espediente hau. Eta honek Ugarte osoko bidearen ikerketa espediente berbera, bere berme guztiekin eta bere garantia guztiekin ikerketa espediente hauetan akordioa maioria sintezatzen dira. Eta izapideak zuek onartuz gero badirez, Ugarteen bidean hartu da moduan, ez? Huerta bidean adibidez, iragartia uztailaren 14ean atera da. Egia da, hemen beriztu behar dira, esalde batetik da, hasierako akordio iragartzen behar dugu Bizkaiko aldizkari ofizialean eta tabloian. Eta hemen ipintzen da tabloian zenbat egunabiletan esposizioan edo informazio publikoan egongo da. Baina gero, interesdunak alegazioak egiteko. Ia betea dekie, eta hori hasten da behin. Hauze, uztailaren nabidezu arguartekoa. Uztailaren 14ean eske izan tabloien, eta uztailaren 14ean hasi izan boletinen. Uztailaren 15etik kontatzen hasi. 20 egunabil, igaratzen direnean, epe hori emaitzen denean, urrengo egunetik, guztuan, hilabete badekie interesdunak eta batez ere zona horretako interesdunak alegazioak egiteko. Segurazki alegazioak augustuen egin beharko dituzte, edo bestela, iraileko lehenengo astetan. Egunaldi daukagulazeta eta horki augustue biztan daukagula. Gero, zentzu dien beste tramite batzuk, bidali behar da kopia bat Administrazioa Estatali Autonomika, honek alegazioa gura da egiteko baita ere. Gero, alegazioen ostean ikusiko da, froga tramite bat egingo da edo ez, prueba batzuk egin bat dugu direzan, eta instrukzioa egin ostean, beste 10 lanegunez, eman baiak alegazioak egin interesdunek, gura da dabe, beste 10 egunez berriro alegazioak egiteko, ebazpen proposamena egina, ze alegazioak egiteko aukera dekiez. Orduan, honek prozedura guztiagaz eta tramite eta epe eta alegazio guztionegaz beste ikerketa espediente bat irekitzeko diktamena egon zan, eta hau zera diktamenaren emetxe esango dut zuetrentxe. Diktamena egon zana izan zan, hau bat ez baitaren, hau zer, ikerketa espedientea aztearen hau batezko diktamena egon zan, eta orduan erabaki proposamena da, hasierako zaztea, ikerketa espediente hau behin positua da mesedez. Hasiko gara bai bilduko mesedez. Konetan zegoen dauzkagu. Prozedura ondo ulertu dugu. Batzordean, zelano batzuk aurkeztu zitzaizkigun,
bai? Bai, eta interesatu batek esan zuen, baina eske hau gaizki daude, bide hauek gaizki daude jasoka, bai? Eta bertan beratzi beharrean prozedura egin duguna da, ekarri berriro osoko bilkurara, gaizki dauden bide horiek berriro hemen horren gainean erabaki bat hartzeko, zergutxoa galdutan hau. Zer ezberdintasun dago, batzordean ekarritako dokumentazioa eta osoko bilkuran ekarritako dokumentazioa. Komisioan partikular bat egin zitu? Alegazioak ez zituen izan, baina bai izan zuen, plan horiek edo bide horiek ez zirela zuzenak. Bai. Baina hori zuzendu da. Zuzendu da, zuzendu ez. Ez, nik dakidala, ez da zuzendu. Eta hemen dakidala... Hori beste bat da. Hori interno da. Hau ez da guak. Iberburutik zuzendu. Bai. Hau beste bide bat da. Iberburutik zuzendu. Pasan dara Ugarte osoa. Baina Iberburutik zuzendu. Hau da, zuzenketa egin zuen Ugarteko bidea. Zeren horatzen zen hori. Hau da, Beste bidea. Ez, horatzen zen hori. Baina batzordetik azabarik, zuzenan hona karita. Hau bada batzordetan komentatu genuena edo ez da, hori da argitu nahi duguna. Nik dakidala, ez. Naiz eta txostenaren izenburua berdin esan. Kamino Ugarte Zuzundi. Baina... Kamino Ugarte eta Zuzundi da, batera egin ditulako infotopek. Iker, batzordean... Hau zera da. Hau da, nik bidalkatu genuen batzordean... Hauze, Iberburun hau azten beste hori ikustenak. Nombre del Camino Zuzundi, Iberburun azten da, eta Zuzundi eta beste da. No subazteatzekoa, bizigura zigean zitzen. Iberburutik Zuzundi da. Hau ez da Ugarteko bidea, hau ez da baina eske Infotopek txosten berean egin ditu bi bideak eta nik egin dudana da bana, portada berbera eta indize berbera mantendu dut, baina fitxak eta bideak eta planoak ezberdinak dira, hau ez da Ugarteko. Batzordetan tratatu genuen beste bide bat, eta orain osoko bilkuran ekarri dugu ez da. Batzordean hau bat. Hau berdin izen da? Ugartekoa, orduan. Ekainaren amaieran beste bide bat dagoela. Gure bigarren galdera da, hau jakin da hor agertzen diren bide batzuk ez daukatela irterarik edo hori da interesak zorpantzatzen zuen problemak hori. Egin beharan prozedura honekin jarraitu eta izan dadila auzokidea zuzenketak eta planteatzen dituena, bai, auzokideari emango digu lana. Jakinda Infotopek ez duela bere lana ondo egin. Hora ningu dugu, hori da, ezta? Hori da planteatzen den prozedura, ezta? Bale, perfecto. Badak izu, plana dekozu. Hau da J.L. jauna. Eskabidez, bueno, hau ez dago ebatzita. Hau ebatzita. Baserriaren izena, horrek lur batzuen toponimoa da hori Zuzundi, ez baserri konkreto baten.
Ulertzen hori da, errakuntza, infotopek egin duena, eta zuk hartu duzuna. Hauzokideak egindako eskaeran Suzutik ditzen da, baita, Iberburu eta Suzutik, batzen du eskatzen ja. Baina da, paraje bat. Geu guretzeko. Bestela, nazte gara. Suzuki, ez da, Zugasti. Zugasti. Zugasti zarra. En todo caso, Zugasti. Zugasti. Paraje bai Suzuki. Baina, Iberborotik Zugasti zarra. Batzarde berean, tratazan hori berean. Herritar bateko zuzenketa egin da, baina herritar horrek eskaera egin duenean Suzutik. Berak eskaera egin duenean Suzutik. Gero atarako bete eskaera nahi bat duzu. Eta Suzutik aipatzen du berak. Definizioan egon alda akatza. Ez badugu ezagutzen inguruko toponimo guzti, ez da... Nahi dezutena, boskatu nahi dezutena, Bai. Bilduko azeri duzu. Guk baietza. Zati baietza esaten dago. Oine, prozesuan zuzenketa hori esan, inguruan alegazioak izango duz. Alegazioak egun hori esaperatzen bada, hotxe. Ea jota zer dino. Gambikoko gazonak dugu zuen, eta... Bueno, erretiko lez, orduan egongo da denbora orain honek aipamen guzti eta zuzenketa guztiago ditu. Ze bentetiko akordio bat nokon dino ez dugu hartu. Eta dino denbora pasako da bentetiko akordio hartzeko. Egia da fizikoki, adibidez ugarteko bidea fizikoki ez duela bide bat egitxura ematen. Ikusiko dugu eta fizikoki bide bat dagoena. Gauza da, Euskadita Administrazioa eta gero fizikoki zer egin bar da. Bueno, betiko prozedura. Den eta ciudadana honek iragati eta garantia guzti horrekin. Santa Maria parrokiaren arteko hitzarmen onartzea, hala badokio, lehen ez dira arazoa bate gontzan onartzeko, edo komisionetik pasabe arrauk egin duen, eta... Bildu azten dituzan segolako argi, eta EAJak azten dituzan... Zuzenketa batzuk egiteko egon ziren. Azalpen batzuk eskatu ziren. Kogoratze asuntua, komisioan asuntua. Komisioan esan ebana, kutsabanken kutsasain egitzen bada, kutsasainekoak ez diren personentzat eta seguruztenik egongo, hau da komisioa kogoratuko zaio. Eta entitate bankuetxeak Eusko Jaurlaritzaren lizitazioa aurkeztu direnean, argi eta garbi eduki dituzte danak baldintza berak eskaintza bat egiteko, eta baldintza batzuekin aurkezteko, eta Eusko Jaurlaritza beraiekin kontratazioen prozesua eraman duenean, honek salbuespen hauen inguruan, Eusko Jaurlaritzako teknikarik ez dute gero egin bankuetxekin. Berdintza horiekin danak bankuetxe guztiak jakitun zirela berdintza horiekin, Kutxabank izan da aurkeztu da bakarra, eta gero nik berbein eban Kutxabankeko administrazioarekiko erlazioa eramaten duten departamentuko responsable batekin, eta berak izan zidan salbuespenik ez zuten egin. Kutxabankeko bezeroak ez zirena, komisioa horretako zutena. Zerbitzu izaera, kanpo txartean, negrita, eta barekin. Zerbitzua. Hori da, edo horiek dire baldintzak, kutxasain bat hemen ipintzeko horiek dire markatu diren baldintzak. Orduan, hauze esplikatu nik komisioan, eta diktaminatu zen, eta horre abstentzio batzuk egon ziren, bilduren abstentzio horren argudio inguruan izan zen. EAJak egin zuen abstentzio izan zen, testualki aurrera eginetan eta lehenengo puntuan helburuan beste gauza batzuk iritzen zizela, honekin zer ikusia zutela. Eta, bueno,
horien aldeko botoagaz, eta orduan alkate, bosketak aurkitzen dugu orduan erabat. Iker, obrak egiteko hiru urte dauzka. Gehienez. Ze kutsazaina ipintzeko hitzarmen hori 2 urtekoa da. Nik bideo, horretik gehienez ipintzen espezia. 2 urte, antza, eta nik uste, ez dakit nik 2026-2027 bidean, ze nik uste hilabete batzu jafan kutsabak egitzen dituzten baldintzatatik herrientzako eurekin espazioa bat emateko, hitzarmen bat egiteko, eta gero urak kutsazain bat egitzen. Eta kondizio horretan, dude asko ez dago, holotu maiz, edo dejaiz da hori. Kondizio horretan, eta espero genuen horre kondizio izango zirela, zer beste herrigatzen dut edorako atzeko egeaz. Da, onartzen badugu, egitea hori gaztetxua gure lokalean, eta itxi euri horretarak. Hori da, ameko, hori da, horreko zute balizko baldintzak, mantendu egiten. Jendeak eskatzen dugu, baina ez dakigu. Aurrera bideen, ez denik kajeru asko erabikoa da, ez bada, edo... Kutxabakeko bezala, sí. Seguramente bai. Landa ere nua itzaki, ia zerbitzu horretako da. Beste inor ez dago gogoz etortzeko, osea que... Baldintza berdinetan izango zen, beste inor bertorritzen. Hori fibra jarri zenean ere, hor aldunditik, hori da ezatea bezala, bai fibra jarriko dugu, baina izan behar da enpresa zehat honekin kontratatutako internet zerbitzua. Hori, ez dakit onartuko duten. Aparte, baldintza bat, aparte gero bestetaren urteatu dago da, kutsazain horren zerbitzurako ez da balio obrak egitea eta nik urte eta erdira, porque no les da cuenta kutsazainek entzea edo... Iruz emateko kontratu miropena akordia txabantekin. Urte dauz, kutsazain hauek dietan Mijarita, zenba denboratan... Lehenengo gauzua da, udalak erabaki hartzea, kutsazain espazio konkretu batean kutsazain bat ipintzen. Gero, behin erabaki hori hartuta, gero ja kutsazain. Aurrerantzean, konbenio bat egingo da espazioaren inguruan eta bertan zehaztuko da kutsabanken mantenimendua kutsazain horrekiko eta kutsazain horrek dituen gastu guztia kutsabanken eskura joango. Kutsa hori pintzea, ordainketa kutsabankek ere hori. Lehenengo fasan gaude, horretik ez dugu erabekirik. Eta ia kutsabankeko? Orduan, akate hasiko da bostatzen. Bai, guk ez dugu ordezkatzen kutsabank, ez esko jarroeritza. Gure erabakia da, kajeroa holokan ezinetan badekogu, edo ez dekogu. Edo izan aldu. Baina baldintzak ere, ongo dugu gehiagitea, konbenio bat egitatu duzu. Konbenio horren mugak non dauden? Konbenio hori urrengo fase batean, hasierako fase batean. Guiakin gabe kutsabankeko egin zer negoziatu alda, non kostatu behar dugu, bai edo ez. Kutsabankeko egin didaki dela, negoziatuko da hitzarmen horretan espazioa, eta kutsabankeak bete beharrak eta gazta. Kutsazain hori, mantenimendu guztia, bere kargu eta kutsazain. Hori ipintzaren gastua, kutsabankearen gastu izango da. Orduan, alkatea dinen moduan, besedez, bosketa gai ipiniko dugu, hiru base egiten dugu. Bai, izilik ondatzen, ez dugu, Azten txikina esan du, FTIkoak alde, eta EAJ zer orduan, botereak ematen zaio, aldeko botagaz, botereak ematen zaio, alkateari hitzarmen hori sinatzeko. Tamekin, Elizarekin inbarran hitzarmen hori? Arrobi asko da. Hau da, nola baldintzatu
kontuta, ikusten baldin bada horre induzketak egiten baldin badira, prozesua gertzen baldin bada, eta Gauzula hori itxarmenean ipinita dago balizko, hipotetiko, baldintza horretan. Gastuak, udalak. Sí. Gastuak udalak. Proiektua udalak egin du eta proiektua aurkeztu beharko du kultura sailean eta Eusko Jaurlaritzan ikerketa ez. Elizaren beste, zedare bai, udalak ordaindu zuen. Ez dago argi ganera Elizaren abarra edo udalaren da, lurro. Nik esango nuke, udalaren da dela, hemen beti etorregiko bat enamak, una ribitzen. Bozkatu da horrengo puntua da. Zigaren puntua, bidantza iragarkotasuna txostenaren berri batea. Komisionean eman genuen, elkortu honen berri, albertu zuzenketa bat eskatu zuen, zuzenketa eta, azken finean da, hemen da kontu, betiko lez, kasu honetan egiten dudan moduan, kontu ematen da, zertutza usoko espaloian, kreditu behikuntza bat egon da, hasierako 1992 euro gehiago txertatu izan dio, handitu egin da kreditu bat, eta geratu da 190.000 euro ingura, bale? Betiko lez, kontu ematen duten plenoan, eta gero nik betiko lez certificado, akordio plenoan certificado egin dut, eta diputazioa udalaren manen asistentzia ekonomika zailan bidalko dut, bale? Kontu eman da, jasoko dukatzen, eta bidaliko dugu diputazioa. Bale, eta, nolako puntuan dut. Bueno, zazpigarren eskaeran da galdera. Batzordetan komentatu zen tenbaren eskaer hori, barru hori, eta ortestuan ez dakit hori berartzeko asmoa dagoen, gu hau sartzen gara proposan bat egiten euskarazko ortestuan gogatzen zait. Kontua da, onuradunak, nik berrirakurketa bat eginda, agia da onuradunak bidea. 4 urte baino gehiago aktivitatean dauden, eta jarduera nagusitzat duten nekazariak dira onuradunak alde batetik eta gero bestetik nekazari gazteak. Eta karo, euskarazkoan jartzen zuen nekazari nagusi. Nekazari nagusiek horrek bezalako interpretazioa kazetaren, ezta? Orduan, gauzatzen gara, proposatzen testu horretan, jarduera nagusiak duten nekazariek. Edo, jarduera nagusitzat duten nekazariek. Hori uste honi dagoela legearen arabera uxila dabe testoa, baina duten da gero itzulpena Jarduera nagusia duten nekazari. Hori nekazaritza, asuntoa da atzeratu da. Ezin dugu onartu testuan arabera ezetza emotzen danak, itxaso bere ezetzaren zuten, testua zuzendu behar idazkarian, eta idazkarian bogotata, baina Aktan ni jaso nuen, eta hongo da. Azkenean onartu hori. Proposatu nuen hemen hobekuntzak egitea, horren egin direnak orduan. Vale, oina Alberto Namorko egin horrean onartu. Ez ginen kapazak izango nintu ondo goteko orduan, Horda, hau... Hau gozo bat bizera. Zehatzunean ulertuko zen, Bai, baina kontua da, honek noiztik aurrera aplikatuko dut. Nik ulertzen dut, noiztik aurrera. Eta gero publika eta... Urte naturalera eta behar da, orduan, nio gara izabiltza hau aplikatu nahi dugu nire eta Espero. Dago beste... Alkateak errera bakitzen du, hirugarrenez komisionera botatu. Besterik, zuzat. Frontoiko lan horiek eta zelan Ondo baz. Kuidez egun batzuk jaime hartu ez, baina astiro bat horrela. Materialak
elkartzen hasi dire, azken rematek eta hasiteko, osea que Eta eskolakoak, konpromiso bat ziren numerako. hormigon baten, eta hasi dire, eta eskabalaren lana, Hori. bai, tuberiak handitu indalez, humedade konzentratzen da, eta hori gehien baten zereko partean. Gero bide batez pintorerik ez dut uste kontrata beharko dut, ze hasi dire amargosten zera, hormak, osea que, konvokatoria bat egingo dugu, voluntario gaia amargosten bat. Bueno, bai, ondo, horrak, aunque oine oporrak dugu jenteziko, zertzeko jente bere behar batzuk ditez, eskabazio eta hori garri kontra egin dugu. Garri kontratu dugu albañileri eta bueno, ondo dugu, eta hemen jarraipena inaki behiten dugu, eta, bueno. Hasi dire... Vale, cuando empiece el curso va a estar. Me dijeron, fui a ver ayer, antes de ayer. Y es una obra bastante gorda. Depende, no sé, le suba la gasolina y mañana digo, bai, ondo zen digu.